Gozen aurten ametsak egin dirakatzen. Baloiarik gabe eta zer? Erabaki dugu aste bat baloiarik gabe egotea eta erretoak egitea. Orain guri tokatzen zaigu. Bale. Vale. Oh, nik ezin dut. Venga, ya completa letra. Amar segundo tabloi. Vale. Hiru, lau eta bost. Venga, Alejandro, nire taldera. Bost abdominal. Vale. Eso es delante. No, espérate. Bat, hiru, lau, bost, lau, eta bost. Oso ondo. Alejandro. Alex. Baloiarik gabe oso